milaka herritar elkartu dira Ezpeletan Biperraren 53. besta ospatzeko. Ezpeletako Biperra ezagutarazteko helburua duen hitzorduan ekoizpen anitzak proposatu dituzte. Egunon ikusentzuleo, gaurko saioan Ezpeletako hitzordua aipatzeaz gain, Baionako txokolatearen bestaz ere hitz egingo dugu, eta horretaz gain, Saran iraganden Usopop jaialdiaren irudiak eskiniko dizkizuegu. Ongi etorri! Milaka eta milaka pertsona hurbildu dira asteburu honetan Ezpeletara Biper festaren 53. edizioa ospatzeko. Biperrarekin egindako patatak, garagardoa, txokolatea, arnoa, asko harrituak egon dira proposatutako ekoizpen anitzekin. Espero genuen hola festa txiki bat edo Biperren inguruan, baina hainbesteko postu eta jantoki eta jendetza, inola genuen espero, baina oso polita. Nik Ezpeleta ezagutzen nuen jada, baina ez Biper besta, oso ongi dago, gustatzen zait. Hain zuzen besta honek Biperra ezagutarazteko helburua du. Besta hau orai antolatzen da animazio handi bat egiteko, baina sortu zen duela 53 urte orain Biperra ezagutarazteko. Besta horrek ekarrarazi du jendea, telebista, eta fama bat sortu dio Biperrari, eta gaur egun horren ondorioa da, guai sormarka izan da, eta hemen milaka jende heldu da egun gozo baten pasatzerat, eta gu ekoizleak hor gira beti gure erakusteko, gure produktuak, eta aski lotuak gira besta honi bai. Badia nix produktu hemen eta hemeninak, hemengoak, eskolarrikoak, eta beti denak antzinetan biten ditugu, eta joan zina. Ezpeletako Biperraren kofradiak ekimena baliatu du Beñat Olaizola Ezpeletako Biperra sormarkaren sortzaileetariko bat omentzeko. Ez dut izaitei goreik, gu lan bat indu bertzentzat eta guetak gore, guai konten naiz, martxan dela afera. Saria eskuratu bainoren Ezpeletako Biper sindikatuaren hastapena gogora ekarri ditu Beñat Olaizolak. Hasi ginen eta laborari multxoatekin behar genuela produktu hortan indar pixkat egin, behar genuela laborarientzat laguntza pixkat izan dezaten hori behar genuela azkartu. Eta bildu ginen eta haunitz bilkure murian produktor sindikatuat muntatu ginuen. Maluski gure aferak etzuen segida ona izan, zentaz bankuek eta hemengo kooperatiba azkar batek etzuten sinesten gure lanan, etzuten sinesten. Eta utzi ginuen erortzeat eta zemiturte murian berriz partitu ginen, bertze sindikatatik muntatu ginuen. Eta orduan denen launtzaingatik, ostatu, jurnali, eta hauze reusitu ginuen eta hartan martxa partitu zen. Bipergintzak bizi duen garapena nola ikusten duten ere aipatu dute. Ekonomikoki Biper laborarientzat erran dezake ongi dela, mementoko, kasu egin behar da, beti hortan ari gira, kasu egiten eta zaintzen sail hori. Baina gero horren inguruan badira beste ondorio batzu, karrika hau begiratzen badugu, eta holako gauzak biztan da, hori ezin zela pentsatu dola 20 urte, baina gaur egun hortan gira, eta ez dakit zenbat iraunen duen, baina herritarren egia da aldatu dela bizia. Laborarientzat konten naiz, zentaz zerbait ekarri du hileite sarian, eta gero, beste pena tipitu bat badut, ikusten dut laborarie behin oso gehiago iteutela bertze zenbit jendek, bigarren eta haupamena da, halere behar da dena ikusi, ez dela gure afera bakarrik, eta norbitek indezala sosare. Biperreko ezpenak etengabeko garapena bizi izan du. Jaz ekoiztu duguna, dola 7-8 urtearena baino doblea da. Eta erran nahi du beti gora ari dela, eta beti gora ari da eskaera badelako. Eta fama hartua du bai Biperrak, eta bere izena, Ezpeletako Biperra gehitzia errezeta batean, produktu batean, gehigarri bat da saltzailearen zatere. Landareak aipatzen baditugu, askoz gehiago da, gaur egun 5 milioi pasatzen ditugu, eta dola 22 urte ez dakit ez da 300.000 edo lako zerbait zenez. Hasieran 30 ekoizle besterik ez ziren, baina gaur egun 200 baino gehiagok ekoizten dute Ezpeletako Biperra.
Larunbatean jokatu zen Donibane Garazin Euskal Herriko bertsolari txapelketa nagusiko bigarren finalerdia. Mukuru bete zen Jaialai pilotalekua. 1300 bertsozaletik gora bertaratu ziren Nafarroa behereko hiriburura. Eta oholtza lehiatu zen seikotean, Oiana Iguaran Bilabondarra izan zen hoberena. Gipuzkoarrak 688 kakotx 5 puntu eskuratu zituen eta puntu erdi gutxiago bigarren postuan sailkatu zen Amets Arzaius Lapurtarrak. Honen atzetik Nerea Elustondo 628 punturekin, Asier Azpiror 616 kakotx 5ekin, Aritz Mujika 615ekin eta seigarren Aitor Etxebarria Zarraga 612 punturekin. Baizuek eta baikuk bertsoaz gozatzen. Lehian diren gainontzeko 3 lapurtarrak, Sustraiko Lina, Miren Artetxe eta Maialen Arzaius, heldu den igandean lehiatuko dira Irungo Fikoban arratsaldeko 5:00. Beste urte batez Baionak txokolatearen besta ospatu du asteburu honetan. Animazioak eta erakustaldiak antolatu dituzte txokolatearekin lotura historikoa duen hirian. Gure helburua da Baionako txokolatea ezagutaraztea. Eta duela 4 urte txokolatea Baionara heldu zenez geroztik jendeak ezagutu dezan zein den Baionako txokolategintzaren berezitasuna. Besta hau historialen planoan ezartzeaz gain txokolategileen arteko harremanak sendotzeko ezinbestekoa da. Aurten hain zuzen Baionako txokolatearen akademia osatzen duten 6 txokolategileek errezeta bera hartu eta bakoitzak bere txokolatea osatu du. Errezeta zahar bat, atseman dugu, Baionako errezeta zahar bat, barnean badira 2 baba desberdinak, Amerikakoa, eta azukrea bada bakarrik 153 eta espizia bat. Guk ezartzen dugu bania, kaznaben, beste batzuk ezartzen dute kanela eta hauekin denak behar dugu egin xokolate bat. Beraz, desberdina izanen da, baina badugu kuadroa edo bai. Programan hainbat animazio proposatu dituzte, horien artean 6 txokolate ezberdinen dastaketa. Txokolatea jastatzen dugularik ez dugu kasurik egiten. Guk, konparaketa bat proposatzen diegunez, ohartzen dira zein den sorkuntza bakoitzaren ezberdintasuna. Erakusmaietan txokolatearekin egindako hainbat sorkuntza plazaratu dituzte. Horien artean, txokolatearekin egindako saboia. Kakaoa erabiltzen aldugu kolorea emateko, eta txokolatea ere erabil daiteke larrua eksfoliatzeko. Arloan ari direnentzat txokolatea zerrote den galdegitean, niretzat pasio bat da, txokolategintzan nago aspalditik eta nire semeak sekida hartuko duenez familian bizitzen dugun pasio bat da. Niretzat lehen zen zerbait goxoa, orain da ene lana, baina jaten dut beti, beraz beti goxoa da. Urteko etenaldiaren ondotik asteburu honetan sarara itzuli da Usopop jaialdia. Proposatutako programaren baitan Larrunen 12 musikarik egindako egonaldiaren emaitza erakutsi dute. Paskal Irigoyen, Maider Ibarne, Xabi Etxeberri izan dira mapa galduak izenburua duen proiektuan parte hartu duten musikariak besteak beste. Ikusentzuleok artisten sorkuntza emanaldi ederronen irudiekin agurtuko dugu gaurko saioa. Bihar jai izan da astezkenean itzuliko gara. Bitartean izan ongi.